bikoteko beste kideek abestuko dugu. Horretako datu zela, Asier Galarta eta Malen Aberaba. Kirol kontutan zertuko gara. Isiltasune bezez. Zuek, Olaizola naiz izania. Zuk Asier, zera daño duen? Zu... Asier, Zu, Aimar. Bueno, kontu da, Aimar Olaizola aski ezagune dara. Dano, etxetan Aimar Olaizola. Bere lorpen hona gaitik, eta? Gauzi da, Asier ez da lain ezagune. Baina eskutun bat, zela beren gauza honak bai. Asier hasitxe. Asier Galarta. Famatu egin gaituzte gubiok besoek, baina kontutan hartu gabe arazoek. Publikoari nik bezango dizuen asko Bentaja asko ematen dira terrizoek, dira terrizoek. Odatik pasa direz, daiten deure traba, horregatik jendeak barreta algara, ta norbait konparatzen ondo hasten bada, ez zara heltzen nire orkatietara, Gure harremana hauen bukatu dakito, aserratu egingo natzaizu betiko, eta lasaitu zaitez orain zumugiko, bestela ezen un botilleroi, bestela eukiko. Igual horretxek sortzen deustez bai problema, da zuke moten dozu Asier kriston pena, lehenengo berzinoa omen da onena, bak gure kasu honetan ona bigarrena. Pasatu egin zara Aimar behar bada, ta aspertzen hasita naukazun hila da. Adibideen bila noa musikara, lehenengoa bigarrena baino hobea da. Bidea dago aukeraik bala.
ondo egiten ikasita gero, Ikasita gero, ikasita gero. Bueno, kirolak dut ikasera, kirolaren digitalera. Horretako datozela, Ane Zubizkarra, Imanol Luria. Sortziko txikiko lanekin jarraitzeko, hau izango da zuen gaitxe. Ane, zu oso kirolez izaten. Oso. Imanol, tariko alperren. Edo alperren tarikoa. Amiki! Harako baten. Topeus hori, Eta Imanolek zera proposatutzo Aneri. Camino Santiago iti. Anek ez dakiz esan. Ane, hasitxe. beti bazterren baten eta beti nekez, orain hurbildu zara mesedez, mesedez, Santiago bidea egin nahi dozu artez, Santiago egin beharko dau, baina zure partez, Santiago egin beharko dau, baina zure partez. Ibiltzeari kendu nahi diot beldurra, albertza naizela da gauza ziurra. Ibiltzea ez denez hain gauza xamurra, ibili gutxi eta oean egurra. Helburu ezkutua zeneukan zuk ara, olakoak entzuten ohitu beharko gara. Baina ez zara igo ia ontzara, nola helduko zara bigarren bueltara. Nola helduko zara bigarren bueltara. Igotzeko ere naiz pertsona tranquila, ordea joan nahi du Santiago bila. Gauean erinez mila maravilla, bere bila goazela entera dia. Bere bila goazela entera dia. Berriz bide beretik bidazu ataka. Berriz bide beretik bidazu ataka. Badirudi zaudela lurrean botaka. Santiago bidea azten joan.
Santiago bidea ahaztu horraka, prakak eiztera bezta heldu etzara da. Prakak eiztera bezta heldu etzara da. Alperrutxa naizela, argi dago hemen ba, eta zurekin kendu gura nuen prenda. Baina belainora joan da ere benga, bertan egon da izerdi asko egiten da. Bertan egon da izerdi asko egiten da. Bueno, sortziko handiko eta sortziko txikiko ariketak ine. Tarte txubet munera joan gura erantzako. Pelak beketetan duzea. Eta bitxatien, oin koplakako ariketiaz joango gara. Horretako, Beñat Zaton, beraineko ekitilari profesionala. Azahore, induzi. Txalo, bero, erantzako. Bueno, koplaka sortzi pertsonari sekingo dabe. Eta, lehenengo bakizeno dire, Otzabal, Mikel Horretolaza. Bueno, Mikelo. Aita zeme Antonio kantu. Ezen, zizintasune iragonik aurrera. Bueno, Mikelo eta Nerea. Mikelo, zu gaur atera joan, Nerea, Nerea zer, bueno, berengan hurbildu, da ligetan hasi zela. Baina ez dakizu, Nerea bipolarra da, eta Nereak momenturo iritzi zaldatzen abela. Mikelo, asitxeak koplaka, txau trikitiziri, aur, dano kanteu, Ere
Ikusita alegre ustazu, eguna eta astea. Polillo konstatu bengo jatzu, nire tamainua astea. Txikiak asko gustatzen jataz, baina handiak gehiago. Handia niri doztazu, enen nerea laguna. Jakin Mikelo gandena dela proportzionaltasuna. Denak zuregan oso handia behar du haizu, baina barkatu gaurko nikian txikia ipintzen dizu. Baina ni txiki handia nauzu, laskao txiki bezala. Aizu nerea jakin egizu, kiwi berde bat dodala. Kotxe kontutan eta nikindan, zaude nahikoa jantzia, baina kiwian egin aleike 69. Bueno, koplatako arikekia jarraitzeko, datozela Ignacio eta Maialen. Bueno, ez dakit jakingoa zinero ez, baina azpion Espainiako banderek jarri behar izan dabe udaletxean. Ignacio, zu Espainiako bandera izan dabe. Maialen, zer handoa konbibentzia zuen argien? Segunda Santiago Amine. Diferentzia
nabaria, zu gauzaitu txikia eta ni nauzue berriz handia. Nor gehiago, nor gutxiago, iskanbilarik ez dago, txaloz publikok esan dezala biotan zein du nahiago. Egin berdina, bandera zerrik zikina, ta nahi badute jarriko dugu, han ere bai ikurriña. Espainin nolako drama, erregek galdu du fama, zukendu eta jarriko dute, laizte errepublikana. Ninago pozez beteta, kantatu bai dute eta zu estimatzen zaituzte denek terroristak dira eta. Ez gaitezen jarri trantzen, naukazu harritu antzen, zuri nor kristok erakutsi zu Santi Mamine kantatzen. Niri ez egin kritika, hau erakutsi dikta, horretarako gutxienean, ona baitugu Gernika. Ez zaude alai oparo, indarra bada zeharo, eta zu laizter hemendik jutean gure eskuetan dago. Bueno, koplatako ariketiaz jarraitzeko, datozela Asier Galarza eta Ane Suizkan.
Bueno, disfraz eta urten zu. Eusi da, Asier, goizeko ordu eta heldu da etxera, ordu txikizita. Eta heldu da, urten da banan, disfraz diferentia. Zuane, beren amazara. Pero esto es normal. Komunean juntatu zara, Nacho Vidalekin ero. Nacho Vidalen kontuarena ezin pentsatzeari utzi, internetetik asko diota komunean osti gutxi. Konturatu naiz ospera, nondik demontre atera duzu, zuk Espainiako bandera. Bandera hoiei berbasnen bilen, ni mozkortuen antzeko, eta ikurriñak eskatu zidan, roja igualdak entzeko. Begietara mina ematen, hainbeste hori eta gorri, ikurriñakin ez bada behintzat, Holandakoa zetorri. Ama ez hasi horren goizetik, nire kontratak
Zer kantetan, Roque, joputa! Kopratako arikitia zamitzeko. Geratu zela Malen de Manol. Zueri, bertso saio batera gonbidatu zaikura besteko. Ilusioa dena asmazari bertso saiora. La konturetu zarie, bertako entzulien artizien ez dakizela euskal bez. Ez zaikuela ituten bez. Alkarraz, berbatak ez zeri egian, nola sartu zari ez. Male, nasutien. Segunda sangida. Pentsatuz dagoeneko igual daudela txarto, igual daudela ulertu barik eurek asko zazobeto. Naiz hauek ez dauden sano, como soy el puto amo. Yo puedo cantar en vascuence y también en castellano. Pero eres un vago eta nik hau dut nahiago, bertxotan txarto egiten dut da erdoraz asko txarrago. Euskaraz eta bakea, zuretzako da kaltea. Horretarako bentaja bat da getxostarra izatea. Bazen improvisatzera, erabilita erdera, ta igual gero akabeko gu Pablo Haselen antzera. Botakiluz palau truko, Pablo Haselen moduko, eta rimatzen ez badugu ere ez dira konturatuko. Lotxak utiliza aparte, tenemos un montón de arte, nosotras vamos a cantar y vosotros aplaudir muy, muy, muy fuerte. Gaztein
Bazen geneukan zita, eta nazkatzen hasita, zerbait sumatu behar genuen banderola ikustera. Lehenengo fasea akabetan doa. Isiltasuna mesedez, agar hortik atzetik. Estan dizioa, asko entzuten da. Isiltasuna eskatu. Bakarkakoan bez, 8 betzo nahi zen kandibiko gabe. Eta lehen pregunteko zinien, entradan, zer bat ekozion bakotxak numero bat eskuen jartxea. Bertsolari bakotxak hemen boltzan eskuz hartu, numero bat atako dugu. Eta hori numero bat ekon pertsonie, alborator dizela. Bertso bat atako dugu. Bueno, bakarkako azazteko, datorrela, nire Barzabal, txalo bat! Isiltasuna mesedez, Bat ezagutuko Gernikan eta beratokau behar jaten, klasean euki dugu amaia, leioako puntan aurten, bere doaiak ta gaitasunak, ta laitasuna
garen oraindik gehiegitxo eramaten, kontuan euki bera egongo da, ta laster ETB baten. Espainik eta erreza, osaka izentasuna benetan. Bueno, zintzotasuna numero akazea. Numeroa. Bat! Hogei gaztetxo gauzela eta musikelako herri baten, bertso saiora etorri eta beitu hor nortoke jaten, tan azasi gara zinalde piropoitzelak esaten, baina honek nola fitxeo plantan txarto sonatu dezaken, neskando magie zara garazi segidolakoa izaten. Bueno, Igor orue tokatu, ta zu ganadoa bala, eskineto itxura du, ta ibilaldia aibala, ilea rapatuta du, guapo itxura normala, baina berari kantatu,
oin eskerrean dudala, jende guztionen aurrean, pasa behar dizut itzala. Naizta etorri zaren zu, soilik entzule bezala, galtzontziotan ipini eta kantatu dezala. Galtzontziotan ipini eta kantatu dezala. Bueno, vale, pues esta tarea, esta cosa. Hogeita bost! Hogeita bost ametiko, mireu. Lehenko numeretariko izin da. Hogeita sortzi! Hogeita sortzi! Aukera ona izan daiteke, hau kantatzeko gaurkoa. Tipo eder bat dut oin ondoan, naiz eztan oso altoa. Erropa ederrak zapata onak,
Torturatu da erdi arro, erdi prisan. Onaino heldu da hor jarraitzen du. Postura honean, postura honean. Postura honean plazan, ni hemen nabil aizea ematen pantoja banintza gizan, nola zestako kanpeoia da, nik elogidan ez esan, pantoja danek behar dutela Julian Muñoz bat izan, pantoja danek behar dutela Julian Muñoz bat izan. Hirurogeita hamabost. Iturbe ere urreratu da, hau da mutiko tinkoa. Malenek esan duen antzera, etxerako modukoa. Olako mutil katxarro bati, nik ezin eman ukoa. Behitu egizu aze gorputza, eta zelako agoa. Gaurko gau hontan probau nahi nuke, nik zure jete iturgoa. Nik zure jete iturgoa.
atleta hoiekin, naiz duen kriston pintilla, esaten dute oean dela ederra eta abila. Gainera gero romantikoa behar denean, tranquila, entzuten ondo omen dakita, omen da tipo izia, da etxerako mutila, da etxerako mutila. Pena niona enaizela